Ze sandobre. Haze hostika euskirai. Betelania. Venga, ba, denpori hasta penanesetan ero. Ba, hau gaitik galendu da. Jode, beste poto bat. Hitzetik ultzera. Kaixo bertso jaleok. Finala urtezarretako postrea bezalakoa da. Bai, aurretik sartu dezun guztia bezain potentea. 8 finalistak gainera, lehiakide baino gehiago familia bat omen dira. Bai, Alen, kontu saldo nirekin, Galdera gaiztoa. Elkarteak mugaz bi aldeetara jarduten du. Euskara, soilean, zu alzara euskaldun guztion lehendakaria? Ez. Ni naiz bertsozale elkarteko lehendakari izendatu ninduten eta eman zidaten agindua edo ondo betetzen saiatzen naiz. Eta bestek egindako lanari aurpegia jarri. Nerea da itxurakeria ez dut esango, naizelako horren zalea, baina bueno, etorri eta ondo pasatzea. Lana bestek egiten dute, eskerrak horri. Zenbat balio du kafe batek bekean? Bekeko kafea garesti dagoela, garesti. Egainak dauka doan. Eragiak motil. Barakaldoko salda? Ba bai. Gaina, bersolaritzako betiko eztabaida filosofikoa. Aparra eta likidoaren arteko oreka. Txin. Plazaz plaza, gero eta jende gehiago dabilela, eta plazetan dabilen jende hori 14.000 baino askoz gehiago direla. Jendeak lantokietan, arraindegitan, parkeetan, tabernetan, ahozko literaturari buruz hitz egitea. Milaka eta milaka lagunek kalean hitz egitea rimeri buruz, bersoi buruz, metrikari buruz. Eta badago jende gure herrimentaz eztabaidatzen Euskal Herriko kale askotan, baina esango nuke zoritxarrez gehiago direla, existitzen garela, ez dakitenak. Poesiari buruz. Eta pixkat sensazio hori ematen du, eta norekin txapelketan ofizioak egiten duzun aldiro, igual azken egiten ari zaren seinale hori ez txapelketan ez dakizulako hurrengoan agertuko da, ez? Baina... Elkarrezketa bati buruz. Erdal komunikabidek bestelako gauza galdetzen dituzte, adibidez, ketal llevar la fama, eta esan diot, guretzat fama, gure fama hasteko erlatiboa da, eta bigarrenez, nik uste dut denean bezala proporzionalitate lege etiko bat badagola. Orduan, nik kalean ezagutzen dauenak hasteko nik aina lan inda, nik aina irabaztegu. Dialektika bati buruz, iruditzen zait, euskaldun noi buruz gauza on asko adierazten ditula horrek. Baina, bueno, orain arte beti izan da txapeldun, baina nik uste gaina justu aurten egon direla gizartean ere gauza batzuk emateztenak betiko zirela eta aldatu indiana. Kasu Lakuako gobernua. Ez dakit, igual aurten txapela ere aldatuko da. Lan gogorra hasierako agurra botatzea izaten da. Bai, hasierako hormori puskatzea. Koroi gogorrari agin zorrotz. Baina kontuz, arriskuara izaten daura atragantatzeko eta... Bota, agin, bota! Bota agurra! Ni batez eskolartegotan lehenengo finaletan eta hola, sekulako agur pila egiten nuen. Beti genuen 6, 8, 10 agur askotan, eta gero igualan beste kantatu ere bai, tokatu izan zait, ezta. Eibarren izan zen, Eibarren San Andres festen inguruen beti berso saio bat. Guain beti egiten da, baina orduan hasi izan egiten. Eta gazte saio ere zen. Eta pintzat iritsi ginen gazte saio hortara, nik 6 urte edukiko nituen. Eta gainezka zen frontoia, gainezka jendea pasillo eta jendea zuti, gazte jende pilua, kriston pilua. Izan zen saio bat benetan historikoa, gure goguan geratu dena. Eta orduan azken agurren txanda iritsi zen. Eta, nik pentsatzen nire azken agurra. Eta hasi nintzen kantatzen da azken aurreko puntua ahaztu.
Eta aztu, eta gutxitan bezala isilik gehatu, eta ezin reakzionatu, eta buelta, da nola zan, ez etortzen, eta denbora luze, egintzi zaidan, baina luze izan zan ere. Eta hola bintzat, azkeneako goatu nintzen zertan, eta kantatu non, eta justu aurretik pentsatuan neukan, eta zan, hau da eskerrak eman nahi eta hitzik gabe gelditzea. Buelta deixente eman dizkio, ze aurreneko bertzua izan da, eta gu bezala holako hauz prominentia dakaun ontzako, neko suzko proba izatea, ez? Norbere burungane konfiantzia indartzeko balio dolako. Erakusten du agur batek jendearekin ze konexio daukazun. Zuke benetan ardezakezun papera, jendei sinistarazteko klabea izan daike agurre. Hemen guztio gatoz, txartelaren bila, azkarrasita ondo, bukatu dadila. Kezkatzen nauten gaiak ateratzeko aukera bat. Zuke utzi olatz uste baino lehen, berriz elkartuko gara, ta bitartean nire plazetan, nirekin egongo zara. Eta gero saiatzen naiz, pixkat, juten naizen herrian referentzin bat edo sartu albaliteke. Gaur adibidez Tolosan izan da, Ainauterin kontu hori nahi nun da. Saioa gaur eguneko panoraman kontestualizatzeko. Eta Hendaia proiektatzean, bersotan Euskal Herrira, hau pentsatu dut entzulearen, zeru mugari begira. Hemen zeruak zabaldu eta mugak desagertzen dira. Garai baten ohitura bagenekan, familia, hildakok, bizidianak, goiko amona eta danak. Etxea ez dut jarriko baina, kotxea jarri dut salgai. 6 urte dauzkan Volkswagen Golfa, hortxe aparkatu dut bai. Inork erosi nahi badezue, kanpoan egongo naizai. Egun bat leno, edo egunian bertan, baina goizez eta denbora askokin. Nahiko bapaten ibiltzen izagurrekin. Pare bat egun leno edo saiatzen naiz, nahi burua topatzen ja, ideia printzipala edo topatzen joten. Bezperan edo egunian bertan saiatzen naiz, agur bat pentsatzen politxea marra, pixkat lan hori burutik entzeko eta konzentratzeko gero egin beharreko lanetan, ez. Eta bersio asko eukitzen ditu, agur berberaren zirriborro bat baino gehiago egoten da, nahi detelako, esan nahi deten hori ondo ulertua izan dadin. Nik beti esaten desaiotan ez eta agurra dela lanik zailena. Eta baina agurra egin ezkero hortik aurrekoa egingo dugula. Lehiakiniela, puntuak txapela, niretzat izan dira, aitzaki itzela. Eta ez badaukat agurrik prest oso urduri jartzen naiz, nire protokoluan parte da. Zarauzko kuadrilla zen itxumakila, eta jardu naiz neure buruaren bila. Era batzu izan zaitezken ariketa bakarra. Zati bat aurkitu, mimatu, mamitu, eta hankasartzeko baimena sentitu. Egoteko modu baten edo izaera baten ispilu bat izan daiteke. Noan aitortzera, izan den plazera, bide hau egitea zuekin batera. Tatzi asko gustatzen zait, ordan gustatzen zait aukeratzea, kantatzea, gustatzen zaizkidan doinu horiek. Zati bat aurkitu, mimatu, mamitu, eta hankasartzeko baimena sentitu, ta entzule ospera, energia zera, herri hau pizten baita zuekin batera. Agurrak beti daukalako lehenengo pausoaren pisu hori, eta lehenengo pauso horretarako 8 zapatila diferente edukitzea, aukeratzeko zailtasun bada azkenean. Bazpare bigarren agur bat
hola, ez agur oso, baina zerbait pentsatu dukitzezu, ze tokatzen aldi zaizu inauterina, eta zui horreka kantatzen dugu inauterina, hase desastre, ez? Orduan garai hartan batzuk oparitu egiten. Oain ja eskatzekotan gehiago. Ze emozionantea izaten den, mendea eta segundua gurutzatzen den momentu hori. Eta beti gogoan izaten ditugu Gaur falta amabost, direnak. bekeko finalean Ernerne, Andoni Egainarekin batera kantatuko duten 7 bertsolarien izenak hauexek dira. Maialen Lujanbio, Amets Artzailuz, Aitor Mendiluze, Jon Maia, Unai Iturriaga, Aitor Sarriegi, eta Sustrai Kolina. Izan zen behin San Antoniotako jaialdi baten, ere inozun, nire lehenengo aldian, gaia jarri zidaten, bakarka, eta lehenengo bersoa bota, eta txalorik ez, eta jos, etzan beharra izango. Bigarren hau una, bota eta txalorik ez. Hirugarren bota eta txaloik ez, eta kauen du, laugarrenak inberko laugarren bota eta txaloik ez. Eta ja giratzen hasi nintzenean, orduan txaloik ez, bai, oain, garai daunean. Eta izan zen Usan Solon, gure hasieratan, ez dakit 16 urtekin edo. Eta, klaro, cross baten sari emote bitarte hortan jarri gintuen bertsolari jok. Eta jakine, han goizeko 10:00-tatik egongo zen adin guztietako mutiko neskatuek eta gurasuek. Eta asko ez euskaldunek gainera. Eta kantuen hasi ginen eta pizka luzatu ginenerako, ziren fuera, sarije banatzeko. Niretzat nahi dut? Ez agin, ez dizu finaleko sarrarek emango. Ez da espabilatu zure kulpa. Ze sarrera eta ze kopon, nik gure lehiaketako saskia nahi nuen. Ba ez dare, aste hontako irabazlea, Mikel Redin. Din. Ze din. Redin. Ze estitxu, gure ultzeritak 4 urte barrura arte agurtu behar ditugu? Ez da pentsaturen. Igandean zuzenean beketik emango dugu hitzetik ultzera. Argiak, bersoa.comek eta Infozazpi irratiak indarrak batuta emango dizuegu, emankizun bateratu batean. Bai, goizeko 10:00 hasiko gea, eta txapela jantzi osteko festaen abukatu arte, hor emango dizuegu zuzenean. Komentarista lanetan, Unai Agirre, Xabier Euskitze eta Jokin Sorozabal izango ditut nirekin batera. Hoi da. Beñat Gaztelumendik eta bilok. Zen txalak? Hoi da, txaltxikiak eta bilok. Elkarrezketak egingo dizkiogu, hango protagonistei zuzenean. Beraz, estitxu, horretarako leku ona hartu beharko duzu? Nik? Bai, badakizu zer tokatzen zaizun. Beti olako lanak netzako. Bani joa! Eta zuek ere, badakizu zer egin bazuz leku ona hartu nahi bali moduzte. Tardatzen ari zarete, igandera arte. Ze estitxu, agurtuko ditugu gure ultzeritak? Ez da pentsatu arte. Ez da pentsatu arte? Ondo. Oh no.